Kaixo, ni Yasmin naiz. Duela urtebete baino gehiago, bidaia bat hasi nintzen nire etxetik Marseillan eta Euskal Herrira iritsi nintzen. Bai, bat-bateko maitemindua. Bueno, historia hori ezagutzen duzuela, ezta? Hori bai, gauza berriak ari dira loratzen Nafarroan, eta ezin genuen geratu ikusi gabe. Argi geratu da, jarraituko dugu Nafarroako bide eta errepidetan. Gaurkoan, nora goaz? Kaixo Yasmin, gaur Bargotara goaz. Bargota, Nafarroako mendebaldean dagoen udalerria da, Lizarrerrian kokatutakoa. Nafarroako hiriburutik 74 kilometrotara dago. Bargotaren mahastiak Errioxa jatorrizko izendapenekoak dira. Murgildu gurekin Nafarroako bigarren denboraldian. Iritsi da momentua. Bagatoz, bueltan gaude, heldu gara. Edo bueno, esan nahi duzuen moduan, baina Nafarroagiren furgoneta gasolina jarri dugu eta bidean aurkituko gaituzue berriz. Venga, guazen! Azuko ez dugun udara, hartako koloreak bezala zara, maikartera, maikalgara elkarrekin. Berde marroi zuri zure begiradetako batekin, zalantza guztiak urtzen zaizkit, batean. Belarrira goxo esan zenidan. Kaixo, Carlos, Permuz? Kaixo, oso ondo. Aizu, non gaude? Bargotan gaude. Bargota, non dago? Bargota dago Los Arcos eta Biarnaren artean, hor, herri txikoa da. 250 inguruko biztanle dituna. Eta hemendik zer ikusten da? Hor ikusten da, nahiko estalita dago orain momentu honetan, eta normalean estalita egoten da askotan. Eta hori da Kodeseko mendilerroa. Bai. Hor, atzerakaba dago Sierra Cantabria ditzen dena, Bai. ja Errioxa partean. Aha. Eta bueno, eta hemen jarraitzen du Kodes mendilerroa. Ondo. Eta ez gaude bakarrik Bargotan, gaude ardotegi batean ere. Hori da. Ze ardotegi? Hau da Biurko ardotegia. Ez dakizu ze postasun ematen didan ardotegian egotia. Bai. Nik ezagutzen dut nire zonaldeko, mediterraneoko ardoa, baina hemengoa deus ez. Zerbait berezia izango du, ez? Nik esango nuke, berezia dena hemen, berezia. Dela, matx kalitatea oso ona dela, zeren herria nahiko altu dagoela. Eta gero ere bai, saiatzen garela gauzak ongi egiten, eta artesau lanak egiten ongi, eta hori dela, ardoa horrelakoa dela, ezta? Nola Bai. betezateko. Eta noiztik saretzen zarete gauza onak egiten? Non sortu zen? Hau sortu zen duela ja 30 urte. Bai. Osea, ja direla urte desente, ardoa egiten. Berez eskualdeak tradizioa handia du ardoa egiten, eta aztarnak arkeologiko daude, esaten dutenak duela 100 urte hemen ardoa egiten zela. Eta gero kooperatiba bat egon zen, aspalditik, 1940an egindakoa. 30 urte ardua egiten, prestatzen, Hori da. ardo ezberdinak, varietate ezberdinak ere bai? Ere bai, hemen egiten da batez ere txuria eta beltza. Eta txuria egiteko egiten da Sauvignon Blanc, hori da erabiltzen dugun mota. Eta beltza egiteko batez ere Tempranillo eta Graciano. Batzutan ere bai Garnatxa, baina horiek dira hirurak, batez ere Tempranilloa. Bai. Ni egon naiz pixkat kuskusetzen, zuen web horrian ez, eta konturatu nintzen, kriston arrakasta izan zenutera batez ere sari asko erabazi zenituztela. Bai, badaude sari batzuk horretik, bai. Orduan, ferietan eta azoketan ere segitzen zarete. Bai, alde batetik saiatzen gara azokaetara eta merkatuetara joaten, eta hemen ardoa eskuragarri izatea ezta, Euskal Herri mailan eta gero ere bai, atzerrira ematen dugu ere bai beste parte bat, eta hor batez ere ekologikoa egiten dugulako, eta atzerrian leku eskualde batzutan ongi estimatuta dagoen prozedura bada eta horregatik. Eta ikusi nituen batez ere albiste, baina bertze hizkuntzetaz. Diot, arrakasta Euskal Herritik kanpo ere bai. Bai. Kanpora eramateko, etiketak ere bai jartzen dira ere bai beste ingeles eta beste hizkuntzetan, Txinan ere bai badago edo estatu batuetan, hainbat herrialdetan, ezta? Bai. Eta bati bat horregatik, zeren eskualde batzutan
duten estima ekologikoarekiko handia delako, ez da. Eta zeintzuk diren gehien saltzen direnak? Bueno, hemen egiten dira ekologikoak, gehienak, eta gero konbentzionala esaten dena, ez da, ere bai. Baina batez ere ekologikoak. Eta gehien saltzen direnak ekologikoak dira ere bai. Eta hor sartzen da txuria eta urteko beltza eta kriantza ere bai. Bai, ez? Bai. Nik ardoa edaten dut, aitortu behar du, baina ez dut ezagutzen. Naiz aditua, ze aholku emanen, ez dakit, zenioke ardoaren mundua, ez ezagutu nahi duen bati. Azteko, normala dena, probatu beharrago eta galdetu eta kateetara joan eta interesatu horretaz, ez da? Hori normala da. Baina gero ere bai, aholkua izan daiteke mundu honetan, publizitate asko egiten da. Eta bide horretatik pixka bat aldendu da gomendioa. Zeren, publizitatea beti, normalean ez da oso objektiboa, eta guk nahi duguna da objektibotasun hori, ez da? Bai. Eta ateak irekit pixkat, nik beti imaginatu dut, mundu, komatxoen artean elitista bat, ez? Ardoaren mundua horren, demokratizatu pixkat mundua hau, ez? Nik uste ardoa, behintzat, zonalde honetan beti izan dela oso ohikoa eta denontzako egindakoa, ez da? Eta gare batean, elikagaia ere bai, egunerokoan edaten zen eta asko gainera. Garai honetan igual badirudi dela elitistagoa, baina berez ez da oso herrikoia da, ez da, produktua. Eta horrela hartu behar da, eta horrela gozatu ere bai. Aizu, hitz egiten ari gara, baina nik ikusi nahi dut eta probatu nahi dut ere bai. Venga, pues goaz. Sartuko gara, ez da? Venga. Segi dezagun ametxetan, zutani batera, geldi ezinak gera. Kantu bat, bizitako guztiari, kantu bat. Ardo ekologikoa, Nafarroan maitasunaz egina. Ez dakitzuek, baina Koldok ardoa probatzeko gogoa eman dit. Txuria ala beltza, ni konformatzen nahi. Agian badakizu, gaur ezingo gehituzte gelditu. Hemen ditugu ardoak, azteko probatzen, jairrikitan zaudeia ikusten dut, argi geratzen da. Normalean azten da txuritik, baina zuri zein gustatzen zaizu gehien? Beltza. Beltza? Baina hasiko gara txuritik. Hori da. Venga, bale. Probatuko dugu pizkat txuria eta ja beltzara pasatuko gara, ezta? Bikain. Venga. Venga. A ber, gustatzen zaitu, edo ez? Hala, hartu. Nola egiten duzu? Azaldu? Bueno, sin más, Usaimena. Usaindu pizka bat, a ber, zer esaten dizun, ardoak, eta probatu eta disfrutatu, eta jazta. A ber, ardoa zerekin edaten da? Zer jaten da, bitarti? Jateko, beti esan, tipikona da esatea, txuria jan behar direla, arrainakin eta beltzak, aragiekin, eta horrela, nik uste hori, regla hori puskatu aldela ere bai. Bai? Nik uste bai, ez. Txuria, eta gainera hau dela nahiko fruta asko duen ardo bat, ez da? Eta beltzekin berdin gertatzen da, kontu suabeagoa dien janakin, izan daiteke barazkiak edo zein gauza, haragi batekin ere bai, pixar leguna baldin bada zaporez, ezta? Eta ja kriantzak, nik esango nuke, kontu potenteagoekin, ezta? Izan daitezke haragiak, baina izan daitezke ere bai, ez dakit, onjo batzuk edo sisa batzuk, edo plater batzuk, hori, potenteagoak direnak, ezta? Orokor, hori, regla moduan, baina gero jendeak egin dezala nahi duena eta probatu nahi duen moduan. Hori da. Venga. Nik nahi dut zuek probatzen, bai. Segi dezagun ametxetan, zutani batera, geldi ezinak gera. Kantu bat, bizitako guztiari, kantu bat, aurretik dugunari, kantu bat. Bargotako atean geratu gara. Eta txoritxo batek errandit herri honek misterio asko ezkutatzen duela. Goazen ezagutzera. Kaixo, Maria, zer moduz? Kaixo, ondo. Bai, aizu, nun gaude? Bueno, Bargotan gaude.
Bargotan. Lizarraldeko herri txiki batean. Aha, mugatik oso gertu, ez? Bueno, Logroñotik 10 minutura gaude, Bai. Bargotakoa naiz, eta, bueno, hau da, Zure udaletxeko herria. plazan, bai, nire herria. Azken finean familiako herria, ez? Bai. Ni Frantziako bigarren hiritik etorria naiz, orduan hiri oso handia da, eta ez dakit zer den errealitatea herri txikietan. Bueno, gu ez gara herri txiki bat, zeren 255 biztanle dauzkagu erroldan. Bueno, ez da herri txiki bat. Ez. Baina, bueno, bizi zarete pixka familia bat bezala, ez? Agutzen elkar duzu, ez? Edo... Bai, guztiok ezagutzen gara. Hemen pasatzen eta topatzen zara, zer Kaixo, moduz, bai. Hau polita da ere. Niretzat, behintzat bai. Bai, eta hemen herrian baduzuet denetarik. Medikoa daukagu eta botika baita, baina ospitala ez daukagu, ez? Hospitala ez daukazu, orduan Eta supermerkatua ez da, bakarrik daukagu denda txiki bat, lo basiko, ez, erosteko. Eta honekin nahiko? Bueno, batzutan bai, batzutan ez. Kodozu zen nahiago duzu gazte gisa, hiria edo herria? Ba, nik Bargota. Bargota, bai. Bai. Baina, klaro, zu euskalduna zara, hemen euskaldun asko daude? Bueno, bai. Nola ikasi zenun zuk? Ba, nik txikitatik Gasteizen bizi nintzen, orduan han erakutsi zidaten euskaraz hitz egiten, baina hemen dago talde txiki bat elkartzen zen astero Bai. euskara ikasteko, bai. Eta D ereduko, bueno, ikasteko eskolak ez daude? Bueno, hemen Bargotan bertan ez daukagu eskolarik, baina Bianan dago erentzun ikastola. Bianan ondoan dago, ez? Bai, hemen 6 kilometro. Lehoz, dago dena gertu. Bai. Oso herri kompletoa gara. Bai, eta bizirik ere bai, azken finean. Bueno, bai. Orduan, aipatu duzu oraintxe, badagola talde bat ez, eta elkartzen zarete astero, edo elkartzen dira astero, euskaraz hitz egiteko, ezta? Zuk ez duzu parte hartzen? Orduan, bai, badago modu bat euskara ez bizirik mantentzeko hemen. Bai. Bai, nahiz eta, bueno, pues, agian mugatik gertu. Botika bat, mediko bat, bai, ere bai, dendak, erakutsiko dizkidazu, ezta? Bagoaz? Venga, bagoaz. Bueno, Maria, kontatu, zer da herriko gauzarik ospetsuena? Bueno, hemen daukazu gure Joanes de Bargota. Joanes de Bargota, nor da? Apaiza zen, en plan, brujeria, esaten dute, brujeria ikasi zuela Salamankan. Bai? Brujeria beltza, ez dakit. Eta, bueno, etorri zen Bargotara apaiza, Elizara, eta brujeria egiten zuela. Bai, orduan herrian badago sorgin espiritua, ez? Bai. Bai. Eta sorgin espirituaren aparte, nik irakurri dut ere bai, hemendik gertu badagoela Dona Jakoi bidea, ez? Edo peregrinoak hemendik pasatzen dira? Bueno, a ber, herritik bertan ez, baina, bueno, termino municipaletik, osea, goiko errepidetik badago etapa txiki bat, Urantziatik Bianara, baina guk turismoa ez dugu nabaritzen. Ez. Eta zuk inoiz egin duzu? Bueno, ni bai, etapa hori bai egin dut, baina pixkat gogorra da ez, baina... Gogorra da, baina polita? Bai. Bargota oso polita da. Bargota polita da, eta Bargotako jaiak zer? Oberenak, ez? Oberenak. Bai, nolakoa da giroa jaietan? Herri txikietan, al final, herrikoekin, ez? Orduan, giroa oso primerakoa da. Bai. Eta noiz dira? Bueno, daukagu txikiak San Isidro ostean, maiatzan, dira bi egun, erromeria, eta gero larun batean egiten da, baskaria eta musika eta horrela. Gero baita ere ospatzen dugu uztaian zorginkeriaren astea, San Fermin eta gero. Eta gero jai handiak dauzkagu abuztuaren azken asteburuan. Eta dira 4 egun, jaia, juerga eta hori. Eta elkartzen zarete guztiok, ez? Eta bai helduak eta bai gazteak ere, bai? Gazte asko bizitzarete hemen, ez? Bueno, udan, bai, badaude gazte asko, baina negua,
pixkat gogorra da, ez? Orduan, pues, jendea hirietara joten da neguan. Baina gero udaberria eta uda hemen pasatzea gustatzen zaie. Hombre, eguzki honekin, nola ez? Baina, klaro, gazte geroz eta, bueno, gutxiago bizi dira herrietan orokorrean diote. Zuri zer deritzo zuri egoera hau gazte gisa hemen herrian? Bargotan bizitzea asko gustatzen zait, baina bai arazo larria da, ze Bargotan bizien jende gehiena heldua da, eta hiltzen ari da, bizitza da horrela. Eta ez badugu errolda reponiendo, herria hilko da. Bai, orduan bultzatu behar dugu, ez? Guk gazte gisa ere bai, bizitza hemen herrietan, ez? Bai. Zuk saiatzen ari zara behintzat. Bai, niri gustatzen zai, bake asko dago eta askatasun pila bat orduan, ni ez naiz aspertzen. Ez. Dago, ez, giro esateko, diot, hemen herrian beti dago zerbait egiteko. Bai. Eta aktibitate ekintza ere bai, igerilekua, hemen dago hemen ere bai. Orduan kirola egiteko, aukerarik. Eta frontoi handi bat daukagu baita ere, bai. Jode, denetarik dago, azken finean ez da, herri txiki bat. Okertuta nengoen. Bueno, ez txikia ez handia. Orduan gustora hemen. Bai. Aizu, galderatxo bat bukatzeko zer ikusi behar dut, zer dago ikusteko azken finean. Zer da, galdu ez dudan gauza bat hemen. Joanezen etxea ez dugu ikusi. Ez? Ez. Joango gara ez da? Bai. Venga, guazen. Joanes Astiaren etxea ezaguna da herrian, eta bitxikeria bat baino gehiago ditu etxe honek. Bueno, hemen daukagu Joanes de Bargotaren etxea. Sorginaren etxea? Bai. A ber, sorginaren etxea salgai dago. Bai, bueno, ez dakit. Bai, salgai. Jende asko bizitzen hemen? Bai, herriko jende desente. Bai. Eta badu zerbait berezirik itxean? Bueno, a ber, esaten dute, hasi zuela eraikitzen teiatutik. Teiatutik. Eta gau batean egin zuela. Nola zen hori? Teiatutik? Bai, hori esaten dute. Eta zu guri sinesten duzu? Bueno. Dira, herriko ez? Bai, herriko gauzak. Bai. Aizu gero, gurutzatu gara herriko batekin, eta azaldu dit gauza sinesgarri bat. Azaldu pixkat? Bueno, a ber, hemen Bargotan duela urte asko ez direla partido politikorik presentatzen elekzioetara. Bai, ez dago alderik. Ez, orduan, herriko jendeak paper batean idazten ditu erroldako 7 izen. Eta botu gehiago daukadala, hori izaten da presidentea, eta gero konzejales eta hori. Hau, enuen sekula hori ikusi, eta nola moldatzen zarete Aragonekin? Nik uste dut hobeagoa dela. Bai, zergatik? Al final, herriko jendea gara eta herriengatik egiten dituzu gauzak, ez? Orduan, niretzat hobe. Demokrazia gutxa, ez? Bai. Jo, eskerrik asko, oso herri polita eta, anekdota honekin are gehiago. Mi esker, Maria. Bueno. Mariak bere herria ongi ezagutzen du, eta badakit zeinen polita den. Orain, sorgin eta eztien aditu batekin geratu naiz, Joanesi buruz gehiago jakin nahi dudalako. Kaixo, Mika, zer moduz? Oso ondo, ongi etorri Bargota. Eskerrik asko. Buelta bat egin dugu, eta ikusi ditut, ez dakit, sorginkeriaren inguruko gauza asko. Hemen etorri nintzenetik beti hitz egin zidaten zugarramurdiko, sorginei buruz, baina hemen ere bai, bizitziren sorginak eta eztiak ere bai. Bai, logikoa da, zugarramurdik gehiago entzutia, han egondako sarraskiaren ondorioa handia izan delako, ezta? Baina Bargotan ere, badago ez sorgin, baizik eta azti bat egon zen, bai? Bertan jaiotako, bertakoa zen gizon bat, bai? Salamankara ikasketak egiteri joan zianak, braille ikasketak edo egitera joan zana, baina
Esaten dute egunez ikasten zuena gauza bazala, gauez ikasten zuena beste bazala, eta magia munduan, sorginkeri munduan murgildu zala bertan. Eta herrira bueltatu zenean, bai, bere azpijokoak edo egiten zituela herrian. Horregatik famatu izan da, Joanes Bargotako Aztia. Baina, klaro, oain arte asko elikatzen da haien historia, ez? Asko bizi dira haien historia, sorginen historiak. Bai, sorginen historia eta bereziki hemen Joanesena, gure ganaino heldu da, ez, dagoeneko badaude liburu batzuk agian, ez da, bere inguruan edo, baina batez ere heldu da ahoz-aho kontatzen joan dalako. Hau da, Aiton Amonek beraien hilobei kontatzen joan dian da, eta horrela, urtez urte, onaino heldu da. Bai? Ondoren idatzi dira liburuak, baina horrela kontatu da, Joanezen historia konkretuki. Orduan, ahoz-aho istorioek eta liburuek asko laguntzen zuten jakiteko zer zen garaiko airrealitatea, ez? Nola bizi ziren sorginak eta eztiak? Oso ondo. Guk hemen antzesten saiatzen garena eta zabaltzen saiatzen garen ideia da, sorginak, hala uste dugulako, hala ziur gaudelako horrekin, sorginak pertsona normalak zirela, hemen gaudena bezalakoak. Bai? Seguruenez, sorginak, horrein kasuan emakumeak izan da gainera, izango ziren emakume batzuk agian isirik geratzen ez zienak batzuk espero zuten bezala, bai? Eta oso garbi zukatenak munduan egon nahi zutela eta non egon nahi zuten eta beraien posizioa defendatu nahi zutenak. Bai? Eta horregatik seguruenez salatu zaien. Sorgin gaizto, sorgin itxusi, beltz, horren irudia pegatina bada azkenian, etiketa bat jarri zaiena, ezta? Guko lan pentsatzen dugu, lan ikusten dugu, garbi dagoela. Azkenian ziren emakume batzuk, seguruenez, ezagutzen zutena nahiko ondo, naturaren potereak guazen esatera, bazekitela, ezagutzen zutela, nolabaiteko komunioan zeudenak naturarekin, eta horregatik garai baten tratxatu egiten zaiela, agian erlijioak seguru asko. Bai, ez? Eta, bueno, nik nabaritu dut, eta guztiak nabaritu genuen, azken urteotan, sorginen mugimendu edo sorginen historia, bultzatu egin zen. Batez ere, nik horrela lotzen dut, feminismoagatik, ez? Mugimendu feminismoagatik, nola azaltzen da hori? Oraingo feministak deitzen direnak garenak, bai, seguruenez garai horretan egonez gero sorgin izango ginen. Bai, eta batzuk erretak bai. Bukatuko genuen, ez daukagu horren zalantzarik, nik lotura hori egiten dut. Orduan sorginak ziren aintzineko feministak, garaian. Zalantzari gabe. Zeduki zalantzarik. Eta sorginak eta aztiak zuentzat eta, herritarrentzat izan ziren ere inspirazio iturri oso potentia. Bai, hemen gure kasuan Joanes Bargotako Aztia beti izan da referente bat. Berai buruz kontatzen dien istorioak, ez bakarrik existitzen zena, baizik eta beren inguruko pasadizoak, gu antzesten saiatzen garenak ere, beti dia positiboak, beti dia behartsuaren aldekoak, eta poteretsuaren kontrakoak nolabait esateko. Hau da, guazen esatera asti ona o asti jatorra o herrirako gustoko. Hemen esaten da hori. Bai, holan daukagu, Joanes ez da beldurra ematen digun pertsonaia bat, ez da gutxiago ere, kontrakoa, aizko maitatua da herrian. Eta ondare hau, erabili zenuten zuek, artez, arte hau ez edo bultzatzeko. Duela urte batetatik ona, egiten nahi da, izango dira igual 12 urte, erabaki zen herrian, eta herri ekimenengatik, ez da izan holan, ez da udaletxetik proposatu zen zerbait, ez herriko jaietatik erabaki zen egitea sorginkeriaren jaia. Sorginkeriaren aste bat gainera proposatu zen. Ezen nazi aste bat bezala. Pixka gogoratzeko eta ekartzeko gogora Bargotak sorginkeriarekin daukan lotura hori. Harro gaudelako horrekin. Eta horren ondorioz, handik urte pare batera edo, atera zen, bildu ginen batzuk, gogoak ingaudena badakot antzerki bat egitea. Eta ze modu polita zela, kontatzeko eta ezagutarazteko ez bakarrik Bargotan, guk ederki ezagutzen dugulako, baizik eta mundura zabaltzeko, zelako pasadizuak, zelako istorioak, zelako
importantea da guretzat Joanes astia. Eta hortik abiatu ginen, ez bakarrik Joanesekin, bai, egiten dugu pixkat Joanesen pasadizoa kontatzen ditugu bertan, baina akelarre bat ere egiten dugu. Eta ekartzen dugu gogora, garai hortan, zorginak deitzen ziren hoien jaiak, akelarreak eta asmoak eta zentzuk ziren. Modu natural baten beti. Bueno, sorginak, antzerkia, akelarre dira oso hitz berriak niretzat. Orduan ez dakit non entsaiatzen duzuen zuek, baina joan gaitezen ez ezagutzera. Bai, kontua da, guk asmoa bagenukan antzerkia egiteko, baina gero jakin ez dakigu, gu ez gara aktoreak, hor sartu ginenak ez ginen aktoreak, Betu, esan dute ez ginen, ontxe pixkatigua konsideratzen dugulakoa gure burua. Bai, eta horretarako profesional baten beharra edukan. Eta hasieratik izan dugu gurekin, gure taldeko, Garainango taldea da, eta Garainango taldeko zuzendaria izan da Lizarran bizi den, bai, Connie Rosner izeneko zuzendari profesional bat. Eta berak irakatsi digu arte eszenikoen inguruan ontxe bertan dakigun apurra edo dakigun guztia bentzat. Orduan aktorez, baina artistak bai. Bai, bihotzez bai. Pues nik artista mundu hau ezagutu nahi dut. Oso ondo. Joan gaitezen ezagutzera? Bai, erakutsiko dizut, gauza batzuk ideia egiteko, kokatzeko. Oso ondo. A ber, norekin geratu naiz ni? Mikel edo animalia misterioso honekin? Bai, Mikelekin. Ai, eskerrik asko! Mentxe nau. Hau zer da? Bai, hau da gure aker. Akerra. Hau da gure akelarreetan, ateratzen dugun pertsonaetadiko bat. Hau da zuzentzen duena, gure akelarraren nagusia. Bere omenez egiten dugu. Garai horretan esaten den bezala. Hori da. Zuk sinesten duzu? Nik sinisten dut jaiak egiten zirela. Jendeak ospatzeko seguruenez, udaberriaren etorrera ospatzeko, naturaren esnatze hori ospatzeko, egiten ziren jaiak zirela. Ondoren, seguruenez, erlijioak bultzatuta, zikindu diren jaiak izan direla, baina benetan zikinak ez zirenak. Eta guk ere egiten dugu jaia, baina jai garbia, gure akelarra oso garbia da. Haizu, hemen nun gaude? Begira, hemen prestatu dizuegu guk egiten dugun antzerkiaren, atrezoaren zati txiki bat. Gu zenbait urtetan gabiltzan ja egiten, 10 urte baino gehiagotan antzesten zentzuk ziren Joanes Bargotako Azdiaren pasadizoak, eta pixkat ekartzen ere, zorginkeri mundu hori, beste irudi bat eman nahian. Baina antzerki talde hau zer asmoakin sortu zen? Pixkat ezagutzera emateko, Joanesen bizitza, Joanesen pasadizoak, kondaira, pertsonaia historikoa da, baina atzetik badu bere kondaira bai. Eta hori kontatzeko, zabaltzeko, munduratzeko asmoarekin, eta bide batez zorginkeriaren mundua pixka zabaltzeko, zelan herri honetan zelan bizitzen dugun. Asmo horrekin egin genuen daia, 12 urte. Urtean behin egiten dugun kontu bada, baina 12 urtetan egon gara hauxe egiten. Zenbat zarete talean? Izango gara 30 pertsona inguru, naiz gogoratzen ziur. 30 pertsona eta adin guztietakoak, txikienak agian urte honetan, badago jendea badoana, badatorrena, beste batzuk geratu gara zieratik, eta jarraitzen dugu, baina txikienak izango ditu 4-5 urte, eta nagusienak izango ditu 68. Eta elkartzen zarete hemen, ez? Entsaiatzeko? Hau da toki bat, hasierako ensaioak hemen egiten ditugu, baina berehala kalera goaz. Kalera da antzerkiaren esentzia, ez? Eguraldiak usten digunean, agian azten gara otsaialdean ensaiatzen, hasieran ezin da kanpoan, barruan izan behar da, eguraldiagatik, baina berehala kalera goaz. Eta hemen ikusi dezakezue... Hainbat elementu, zeintzuk dira oinarrizkoak? Esango nuke danak, detaile txikienak ere ematen dio espektakuloari norabiteko xarma eta sinizgarritasuna.
oso serio hartzen dugu, bai? Ez dugu ulertzen sorginen irudia, ez dakit Halloweeneko sorginak ematen duen bezala, kapirote horiekin, ez dakit zer, ez. Eta margotuta eta ez du ikusten horrela, bai? Orduan, dana dia lurrarekin zerikusia dukaten koloreak, jantziak, hortik batzu badituzue, eta hemen ikusten dituzuen koloreak horiek diat. Hori zaintzen dugu, bai? Begiratzen dugu neuk ez dut egiten, baina taldean arduratzen dienak horrekin, bai, ikerketa lan bat egiten dute, jakiteko garai horretan nola jantziko ziren, eta kontu logikoak zentzu ziren. Orduan, danak dira elementu garrantzitsuak, atentzio gehien ematen dutenak akaso, izan daitezke maskara hauek, hor zezen gorri daukagu, euskal mitologiako pertsonaia dira, aker dago hemen, eta gero sorgin batzuen eta iratxo batzuen maskarak ere hor badaude. Orduan talean bakoitzak badu, rol bat, adibidez batek egiten ditu, arropa, ez? Arropak, eta, bakoitzak badu bere lana, baina elkarrekin, ez? Egiten duzue, hori, elkarrekiko lana, ez? Hori da, egiten dugu dana. Osa, antzestu, ez bat arduratzen dela arropakin da beste batzuk antzestu, ez. Denok antzesten dugu, denok egiten dugu lan, denok enamate ditugu gauzak toki batetik bestera, denok dana egiten dugu. Talde lana. Bai, auzo lanean ibiltzen gara. Herritarren laguntzekin bai, ez? Askok, momentu horretan asko laguntzen digute, bai? Egun horretan bargota jantzi egiten da. Egun horretan, etorten bazara egunen batean, eta gonbidatzen zaitut etortzen, bai? Aurkituko duzu bargota erabat, eraldatuta. Garai horretan egongo balitz bezala. Apaintzen dugu herria kanpotik, eta barrutik ere bai. Barruko bodega batzuk, txoko batzuk, bai? Badaude bodegak hemen? Bai, badaude bodegak. Begira, justo, sarreran, taldeko batek eman dit hori, zer gaitik? Hau da, justo, esaten nahi zen bodega horietan, egiten dugulako, saiatzen garelako bizita bat egiten. Hemen bargotan badaude 56 bodega. 56? Bai, alde zarrean, bai? Norabait esateko, oso berriago bat ere badago, alde zarren badaude 56, etxeen azpian daudenak, partikularrak dira. Eta egiten duguna da urtero, baimena eskatu, jabei esaten zaie, beda.medio.ko bodega horiek dira, ana arrizkoak, eta baimena eskatzen zaie, eta egiten duguna da jendeari erakutsi. Egiten ditugu 4 talde, 4 bodega, herriko pertsona batzuk erakutsi egiten dute, eta noski bodega baten zer egiten da, ez da bertan egindako ardoa noski, baina ardo bat hartzen dugu, eta pintxo bat ere bai. Eta pintxo bat ere bai? Hoi da. Nik hemengo ardoa probatu dut eta esango dizut, ederra da. Jazta. Edan baduzu ja betiko engantza dutan zaila. Baina orain falta zaidana da, hori guztia ikustea. Eskerrik asko, Mikel. Maitea zaitut oso, berrianaz auzoan. Bargota, herri txikia, baina herri bizia. Eta ez bakarrik bizilagunekin, baizik eta espirituekin. Eta bizilagunek hainbat proiektu loratu zituzten lur aberatsa hauetan magikoak baitira. Eta magia abiatzen baduzue, badakizuen oragoaz. Laster arte, Bargota!